benetan ez duzu kudeaketa erreza izan. Lan eskerra egin duzu egoera ahulenean dauden familientzako konponbideak bilatzeko. Eta pandemia albo batera utzi genuenean Ukrainiaren inbazioa ere etorri zitzaigun. Gure ekonomian eragin handia izan duena. Baina zuk Agustin erakutsi duzu ustekabeko egoeratan gai zarela arazoi aurre egiteko eta noski ondo egin duela. Diru laguntzak, zerbitzu bereziak sortu ditu. Hau da, datorrela, etorkizuna modu eraginkorrean kudeatzeko gaitasuna erakutsi du egunero.